Musika horixe izango dugu izpide gure magazineko lehenengo minutuetan. Musika edo beto esan da, musikaren konposizioa izan ere, konposizioaren bidean, izenburupean, hitzaldia eskaini du gaur arratsaldean Xabier Zabalak Arrasate musikalen. Jaiotzez zarauztarra, konposizioaren esparru ezberdinak landu ditu, bere ibilbide luzean zehar beste artistendako kantak idatzi ditu, besteak beste, Pirritx, Porrotx eta Manimototxen maite zaitut ezaguna, berak idatzi du, baina soinu bandak ere konposatu ditu, eta baita ekitaldi berezietarako abestiak ere. Hori eta ze guztietaz berba egiteko gurekin dugu gaur hemen platoan, Xabier Zabala. Gabon, Xabier. Kaixo, Gabon. Zer moduz ondo? Ondo, gustua. Gaur hemen Arrasaten izan zaitugu hitzaldia ematen, konposizioaren inguruko hitzaldia musikarekin lotuta, kurrikulum luzea duzu, hemen guztia azaltzeko akaso 3 saio beharko genituzke, baina kontaizki guzu hasierak, nolakoak izan ziren zure lehenengo hartu emanak musikarekin? Hasierak oso normalak, nola baita izateko, familian aitzazena musikoa zen, hobbiz edo afizioz, baina musikoa zen, eta gero osa bat ere neuka Nafarroan eta eskusoinua jotzen zuen, eta orduan, bakizu, txikitan izan da, pixkat influenzia aldortatik etorri da, musika plazan bizi ginen, zauzko musika plazan, eta igandero musika dituz, bakizu. Zerbait nunbaitetik atea bertzen guzti hori, eta, zauzko musika eskolan Imanol Urbietaren eskutik hasi ginen, lako berauraldi pare bat, eta horrez izan ere, lehendabiziko kontaktua musikarekin horrela izan zian. Uste dut akordeoia jotzen hasi zinela? Berez tamborra. Gure etxean aitza txistularia zen, eta gero nire anaia ere txistularia zen, bi txistulari izan da, orduan txikiena tokatzen zaion tamborra, eta orduan tamborrakin hasi nintzen. Kompleto. Claro, eta orduan tamborrakin hasi nintzen, eta gero nolabait izateko ritmotikan pentagrana pasen nintzen, txirula eta handik soinuarekin, eta zenbait instrumentu ezberdin. Eta konposizioarekin noiz hasi zinen? Hasi, esan dezagun 15-16 urtekin egiten dituran lehendabiziko gauzatxoak, baina serio hasi, Larogeita mazazpi, larogeita mesei tarte hortan ezin nintzen lehendabiziko esperientzia ikasi aldizka pedagogikorentzat, lehendabiziko produzio musikala dizka batena, eta hortik aurrera batekin da bastik. Konposizioaren bidean izen horixe du, gaur hemen Arrasaten eskaini duzun hitzaldiak, zer da bertan azaldu duzuna? Pixka bat esan da nire esperientzia, Arrasate musikaletik handitu zeaten, pixka bat ikasleen, harmoniako ikasleekin eta hitzaldi bat edo solasaldi bat izateko, eta azkenean izan da pixka bat izan duan esperientzia nondik abiatu nahi zen, eta pixka bat hori izan da, genetikan orokorrean izateko hori izan da. Eta bide horretan, konposizioaren bide horretan zer da edo zeintzuk dira aintzat hartu beharreko puntu garrantzitsuena? Ez dakit, nik askotan komentatzen dut oso horreza egiten zaigula ulertzea idazle batek idazten duenean novela bat, edo irakurtzen dugu eta grafia ulertzen dugunez eta hizkuntza ulertzen dugunez, gure imaginazioak egiten dugu beste guztia, ez? Eta ulertzen dugu eta bidai bat egiten dugu, eta nik uste musikaldetikan gauza bera gertatzen dana, ez? Musiko batek edo konpositor batek esaten duenean, zerbait egiten duenean da zerbait esan nahi duelako, eta pixka bat hori izan behar duzu kontuan, netzako musika beti entzun izan dugu, musika entzun behar dugula, baina nik uste musika ikusi behar dela baita ere. Ikusi behar duzula, horregatik askotan erabiltzen dugu musika deskriptiboaren hitza edo esplikazioa adierazteko musika batek beti zerbait esan nahi dugula, ez? Sarri egingo dizuten galdera, inspirazioa dator edo norbera joan behar da bila? Askotan komentatzen dut, inspirazioa edo lana, zer da importanteago, ez? Nik uste bi direla importantea eta gia da inspirazioa batzutan etortzen dela, baina harrapatzen aldez bazitu lanean, hobe, inspirazioa joaten dago, nik uste bien kombinazioa dela, egia da, batzutan, egun batzutan, igual ez daukazu oso garbi nundik nola joa duzun, eta lan honetan nola beti dituzun epeak, epe horiek kontrolatuta, beste guztia zure esku dago. Egun batean ez baldin mazizuela ateratzen, hori merezi du pasiotxo bat eman, eta datorren urrengo gunean gehiago egitea, eta Esan dugu hasieran beste artista batzuendako konposatu izan duzula, adibidez Pirritx, Porrotx eta Manimototxen maite zaitu zurea da, urte askotako kolaborazioa duzu ezta, atzetik nola hasi zen hartu eman hori? Leheno komentatutako ikasi aldizkari pedagogikoentzat hasi nintzen lantxo batzuk egiten, eta bide hortan ere zeuden Pirritx garai hartan, Takolo Pirritx eta Porrotx, eta orduan Pirritx eta Porrotx egiten duzten baita ere loturak, puintxoen artean loturak, eta orduan ezagutu genuen elkar, eta egia zen lehendabiziko kontaktu oso kolizio izan zen, ze Jose Mari Porrotx etorri zen, esan ez oso gustako dugu egiten duzuna,
orain arte musikari batekin gaude, baina, bueno, aurrera begira ez dakiko zer gertatuko dan, eta, bueno, azkenean musiko horrekin utzi zuten, zen musiko arek niko lantzeukan, eta niko liatuta zegoen, da orduan deitu ziaten, esan ez abera animatuko nitzake. Eta hola, seginean 2001an, hau Pakintxo diskarekin, eta dagoeneko ja urten 12. izango da. Eta horrelakoetan nola izaten da prozesua, eurak letra ematen dizut eta zuk musika jarri, alderantziz? Danetik, da. Normalian, abia punto izaten da ikuskizuna, zenbeti ikuskizun baterako da, eta orduan hortikan ideiak sortzen dira, ideiak, personajeak, batzutan olerki batzuk hartuta eta musikatu berituzu, beste batzutan zerotikan hasita, olako personaje bat edo olako personaje izango da, eta musika egiten duzu, eta gero ja letra ipintzen duzu. Tokatzen danetikan izaten da. Batzutan zerotikan hastea, beste batzutan ideia bat daukazu, beste batzutan letra, segun. Maite zaitut, zurea da, zuzara bere aitetako bat, nola baite esateko. Espero zenuen horrelako arrakasta lortzea? Keba, izan zen 2005an, da egin genuen, urtero egiten genuen moduan, diska bateako, eta batzen ez gertan hijitoen gaia zegoela, eta orduan, komentatu ziaten olako abesti bat egin bar genula, hijito izateko maite zaitut, ez dakiz zer, da orduan, pentsatu nuen, hijitoak izan da, eta bar, oso gokia izan daiteke rumba gipsi bat egitea. Eta hortik abiatu nintzen, eta musika eginda, gero letra egin, eta gero... Eta gero-gerokoa historia da esaten dena, ez da? Bai, oso, egia esan oso pozgarri izan zen guretzako, ikustea hiru belaunaldi desberdin, Aitona, Aitata eta umiak eta ezagutzea besti bat, eta familia konpartitzea azkenean gure helburua hoxe da, ez? Guk ulertzen dugu Peritxe eta Porrotxoa, kontzeptu familiar bat ezela, ez? Eta xe berreztu ematen arrabia pixka bat nolabait ere horrelako arrakasta bat lortzen denean, horrelako abesti bat ezagun egiten denean, nolabait ere fama guztia artistak, interpreteak eroatea eta konposatzaile moduan nolabait eskutuan geratzea? Azken finean gure lana da, hoxe da, eta gero ere, polita da zen beste ikuspuntu batekin ikusten duzu guztia, igual jotetza edozein lekura eta ikusten duzu jendearen erantzuna maite zaitut jartzerakoan, batean edo taberna batean, eta zua ez zaude lasai eta beste ikuspuntu batetik ikusten. Seguru Porrotxean goa zan, gauza... Beste bat erabiziko zuela, ezta? Orduan guretzako, ni egia esan oso eroso sentitzen naiz egora hortan, eta ez dakat niongo problemari. Soinu bandak horiek ere landu dituzu, horiek ere idatzi dituzu, kasu honetan lan prozesua, esperientzia guztiz ezberdina da, badu antzekotasunik? Bai, egia esan asko gozatzet olako lan desberdinekin egiterako garaian. Batzuk nahiago eta igual zentratu gauza batean, eta egia esan oso gustuko ditut lan desberdinetan egitea. Soinu bandarena beste mundu bat da, eta egia esan hor ja kontzeptu ezberdina, normalian direktoreakin kontaktatzen duzu, eta orduan hasten dira lehendabiziko kriba, gioia basatzen zu, esaten zu, eta karo, musikataz normalian direktoreak ez dakite, baina badituzte normalian oso referentzi garbia zer nahi duten, eta nundik bota, eta orduan, koloretaz eta sensazioetaz hasten gara izketan, eta normalian zarina izaten da lehendabiziko lan egiteko garaian, ez? Lehendabizikoan konektatzen baldin baduzu ondo, normalian hortik aurrera errexiak izaten dira datozen lanak, baina, Kasu honetan, aurretik pelikula ikusten duzu, edo jakin gabe hasten zara... Danetik handako, normalian gidoia pasatzen zute, normalian denbora baldin badago, segun luzemetraietan nola gertatzen da, kortotan eta erdimetraietan eta normalian azkenean zaten dira montajea dutenean, pasatzen zute eta egiten duzu, baina luzemetraietan suposatzen da prozeso luzeagoa dela eta orduan alde hortatik, bai, normalmente daukazu gehiago planifikatzeko eta froga bat egiteko, direktoreakin berriz kontaktatzeko, ikusteko gustoko duen edo olako musika nahi duen, eta normalian badago beste. Eta ukitu dituzun esparru guztien artean, zein duzu gustukoena? Zeinetan sentitzen zara eroso? Kontatzen dizut, egia esan dana gustatzen zait, oso ez dakit zeatik izango da, baina gustatzen gauza desberdinak izatea batez ere, nik uste sentitzuzulako asko ikasten ari zehala, ez? Eta orduan zenbat eta gauza desberdinak egin gero eta ikusten musika edo artistak edo, arte mundu honetan oso importantea dela sentitzea ere ikasten duzula, ez? Ez bakarrik egiten duzula, baizik eta ikasten. Orduan, egia esan, ni bakarrik gatzen naizenean etxean eta denbora daukanean pixka bat, enkargori bat ez daukazulako, eta, holako, aste bateko libre, gehiago jotzen dudala ni hogei txantzeko musika egiterako. Aldortatik, beraz, danetik, ondo.
Bai, ni bintzat gustua sentitzen naiz. Bai. Eta nola ikusten duzu gaur egun euskal musikaren panorama? Zein da egoera? Ni beti komentatu dut lurra honetan kreatibitate handiko jendea dagoela, asko, eta nahiz eta gutxi izan oso jende oso ona dagoela musikan, beste hartan ez de kontrolatzen, baina musikan oso jende ona gertatzen dena da, ez da bakarrik musikaren egoera, da gizarte honen egoera momentu honetan, krisia potentea da, ez bakarrik ekonomikoa, baloretana, komentatzen da baita ere, orduan, egia esan, aguantatzeko garaiak izaten dira, gehien bat, baina, esate dute ez dakit, gutxira hasiko gala pixka buelta ematen da, aberegia dan, baina egia esan, musiko pila badago, komposizio pila badago, eta jende oso ona, eta ez da esateagatik, nik ala sentitzet. Eta norbere proiektu musikalak aurrera eroatea, zaila da, zure kasuan, zaila egiten zaizu, kosta egiten da? Komentatu dugun moduan, azken, urte hauetan gehiago egiten nahi naiz, bestentzat lana, eta orduan oso gustora sentitzen naiz, baina iazen ez dauka denbora gehiagi, esaten izuna, leheno, nire estudian sartzen naizenean, solako gauza egiten dut, eta orduan, badago nik uste aukera bat, baina, egia esan, nik uste dana dijoala autoproduzioen bidetikan, ez momentu honetan, orduan, baditut olako materiala, ateratzeko asmoz, eta datorren urteako suerte dudan, sentatzen naizen, eta, ateratzen dudan. Hori da, ze proiekturekin, ze planik komentatu nizun moduan, hau da, gehien bat New Age musikaen, eta musika deskriptibaren bidean eta inguruan, eta orduan, daukadan proiektua da soinua edo musika ikustea, leheno komentatu duguna, zentzun ezka bakarrik, ez baizik eta baita ere ikustea, eta, sinkronizatzea pixka bat musika eta bideoak, eta pixka bat, saldatik egitea. Eta zure ametxetako proiektu ere bide horretatik joango litzateke? Bai, baina egia esango zut, momentu honetan oso ondo sentitzen naiz nago moduan, egia esan norberaren pasio, ofizio bihurtzea, ez da, izugarrizko lujoa. Askoren ametxa hori izaten da, ezta? Bentsa neria hause zan, eta aldordatik oso guztan nago. Xabier, eta ikusleren batek ohitura badu, bere abestiak sortzeko, bere abestiak konposatzeko, edo horretan hasigura badu, zein gomendio emango zenioke? Hombre, nik askotan aldameneko eta zerbait egiten duanean eta galdetzen diat, ez musik usten duzu, eta batzutan ondo dago aldamenekoen iritzia, baina azken finean norberaren iritzia da importantena. Zu siniste baldin baduzu zulenean, bota, seguru trena pasako dela momentu batean, beti pasatzen da, nahiz eta agian oso adiez egon, baina beti pasatzen da tren bat, eta orduan trena pasatzen denean hartu, eta jo, nik uste gehien bada, zure lana sinistea eta gogoko lana baldin baduzu, aurrera egin, eta... Xabier, mezu horrekin geratuko gara. Eskerrik asko, gaur gurekin izateagatik, eta musikaren inguruko kontu guztiak kontatzen. Eskerrik asko eta beste bat arte. Guk orain eten txiki bat egin behar dugu, eguaztena da gaur, badakizu eguaztenetan osasun tartearekin etortzen dela Maia Txintxurreta, eta hori gertatuko da, baina eten txiki honen ostean izango da, esan bezala.